Argiaren podcastak. Hemendik, Anita. Bai, aurrera. Hau zer da, baserria edo fabrika? Pues bisek batera. Biek batera. Onerako eta txarrerako. Egun guztia lanen, ez da? Bai, berez garaiko fabrika bakarra izango zan, ez dago industriarik herrian. Ez, eh? Ez. Bueno, bueno. Hemen bertan egiten duzue prozesua, ez? Bai, hemen atzekaldien, hementxe bertan. Eseri arte, eseri. Ederto. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Egun on, Egonarriako entzuleoi, gaurko honetan Garai herrian gaude, Durango aldean, Oiz mendiaren azpian, eta bueno, gaurko honetan, Ana de la Maza daukagu hemen, egun on, Ana. Egun on. Bueno, batzuk badira baratzetik bizi direnak, barazkiak ekoizten dituztenak, baina ez dira horrenbeste barazkiak kontserban egin eta merkaturatzen dituztenak. Gaurko honetan prozesu hori bertatik bertara ikusteko aukera izango dugu, eta hemen ikuste dugu, sorta polita, azaldu iguzu, ba, pixkat, Anita. Bai, bueno, ba, guk elikagai desberdinak sortzen ditugu hemen, freskotik ekoiztu eta gero transformatzen ditugu kontserba sorta desberdinetan. Orduen hemen dekoguz mermeladak, guk ekoizten ditugun fruta desberdinekin egindako errezeta desberdinak. Hauek, saltza garratz gozoak dira, chutneyak, ozpina eta azukera dekie, hauek ondo doaz okelarekin, hau berez, ketchup bat modukoe da. Hemen tomate saltza dekogu, tomate saltza ezberdinak egiten ditugu, sagar zukua, ozpinetakuek, hemen piparrak ozpinetan, eta, Joder, badago aukera, eh? bai, hau, frutadun ozpinak dira, ba, entzaladetan alino gozoa emoteko, eta be bai egiten ditugu hemen, garagardo ezberdinak, honekin batzuk, eta hemen garagardo, garratzak, saison estilokuek, be bai. Esan dugun bezala gutxi dira merkaturatzeko erregistroa duten kontserbagileak, eta zergaitik ba? Ba, nik uste dut beldurra emoten dauela obradore bat martxan ipinteak suposatzen duen, burokrazia guzti hori, ez? Eta bada hor, badau sanidade monstro handi hori, baina, bueno, ba, bidean asko ikasi dugu, hemendik, sanidad pasetan da, Eusko Jaurlaritzako kalidadetik be bai, nekazaritza ekologikoko kontseilutik be bai, eta hortik ikasten goiez, baina seguridade gehien ematen dauena da legedia ondo barneratzea, ezagutzea, eta ba, horrekin lan egitea. Gero hemen be bai, ganera 2019an, sanidade erregistroaren malgutasun bat, sortu zan, berez, pues, arauak malgotuz, eta ba, guri zerbeza eta kontserbak leku berdinean, ekoiztu ahal izateko aukera sortu oskun. Aipatu duzu sanidade monstruoa, traba badaudela, baina berez kontserbak aukera asko ematen dituzte, aukera handia. Azkenen elikagaiak, ba, bueno, urte guztian zehar jateko aukera. Nola ikuste duzu ba, zuk prozesu hau? Bai, ba, bueno, dinosun moduen, kontserbak dira excedentea dauenien horreri bizitza luzatzeko aukera bat, ez? Berez errentagarriena da freskoen saltzea. Baina, bueno, bizitza hori luzatzeko eta produktua aprobetxetako aukera emoten da, hau, pues, errezeta desberdinak sortu eta kontserba, referentzia desberdinak sortzi, ez? Orain adibidez, kontserbatutako tomatia ondino tostadetan, jaten gabiz, edota neguen melokotoia mermelada moduen jan leike. Askotan orain arte ere bai, igual frigorifikoa erabili izan du kontserbatzeko, baina bueno, badaudela beste aukera batzuk, ez da? Bai. Zuek prozesu guztia bertan egiten duzue, zuen barazkiak bildu, bertan kontserbatu, bertan etiketatu, bueno, nola izan da prozesu hori? Bueno, ba, hasi ginenean, hasi ginen. 12 familiendako barazkiak ekoizten, asteroko zesteia baten saltzeko, eta hor hasi ziren lehenengoko eszedenteak, orduen joan ginen ikasten, mermeladatxuek egiten, tomate saltsak egiten, eta bueno, gero amatasuna ailegatu zan be bai, eta barazki freskoak ekoizteko lan exigente hori, beste modu baten antolatu ahal ginen kontserbak egiten, eta ere urte guztian zehar saltzeko aukera emote oskun, ez? Freskoarekin alderatute. Egia da orain arte behintzat emakumea izan dela kontserba munduan lan gehiena egin duna. Gaur egun, emakumea jarraitzen du edo badago aldaketa? Aldaketa dago. Bizkaian, kontserbak egiten ditugun, 4 edo 5 pertsonek, ekoizleen artean, bi mutilak dira eta 3-4 emakume gauz. Beraz, bastante alderatu dala pentsetan dut. Zuek gainera horrez gain, etxaldeko emakumeen taldeko kide zarete, eta auzolanak ere antolatu izan dituzue. Bueno, pixka bat aipatu duzu, zer dan bertako kide izatea edo zer den elkarte hori? Bai, Etxalde berez da, nekazaritza iraunkorran alde egiten dauen erabaki mahai bat, ENE Bizkaia eta ELBE iparraldeko sindikatuak eta beste eragile, beste eskueletako eragileak osatzen duten mahai hori, eta berez Etxaldeko emakumeak, nekazaritza iraunkorran alde egiten duen emakume taldea da. Eta, nik pentsetan dut bakarrik ez dauela biderik, ezin dala bidea egin. Eta hemen, etxalde baten hiritik bastante urrun zauz, ez? Gizartetik urrun zauzela, gero amatasuna be bai, beste ritmo baten bizi ginen. Eta niri etxaldeko emakumeekin elkartzea kriston ahalduntzea emon doste. Eurekin kezkak konpartiduak ziren, eta kezka horieri be bai konponbidea topetako, konponbideak elkarrekin topatzen genituen, aurrekoetatik asko ikasteko be bai aukera izen da, guretzat, emakumeontzat, ez dieza lan horiek be bai sakontzeko eta ikasteko, adibidez, erramientak, mantenu eta erramienta horiei buruz funtzionamendu eta ikasteko, erabakigunetara hurbiltzeko aukera hurbildu dozte, etxaldeko emakumeekin ibiltzea, erabakigune horietara joen eta berba egiteko gai, sentidunaz. Eta gero be bai hiriko feminismoetara, baserritar feminismoa hurbiltzeko aukera emosku. Orduan, ahalduntze prozesu oso polita izen da. Prozesu polita, orduan, bai. Bai. Pixkat berriz ere produktuetara bueltatuz, ikusi dugu zuen diseinuak, diseinu polita hauek, eta euskeraz gainera. Ze balio ematen dio euskeraz izatea produktu hauei? Diseinuak nire nebak egiten dauz, artista bat da, eta euskeraz izateana. Ni berez euskaldun berria naz, edo euskaldun berria baino, eskola publikoan ikasi dugu euskeraz, baina etxean beti erderaz egiten zan. Eta orduen niri, lurreana, lantzen hasita sortu jaten euskeraz bizitzeko aukera hori. Orduen, ja produktu bat kaleratzerakoen, eta nire asmoa da ahalik eta hurbilen saltzeana, osea Euskal Herrian bertan geratzeana, euskeraz izan zan gure aukera bakarra. Gipuzkoarrontzat, iku mermelada ere, bada pixka bat aldaketa. Bai, euskalkia erabiltzen dugu. Euskalki polita, bizkaiera, ikua, makatza, okarana, bai. Pixka bat ikusi beharko ditu produktu hauek nola egitean, eta zure baimenarekin, ea ikusteko aukera daukagun. Goazen barrure. Nondik? Hemendik. Zuek hemen egiten duzue, prozesu guztia, baratzetik bildu, eta hemen ekoiztu, hemen etiketatu, eta hemen dena. Pixka bat aipatu duzu ba, zertan ari zareten edo? Bai, hauxe da, kontserben lekua hauxe da. Hau da aurrerako, katea deitzen jako, berez han, lehengaiak garbitu, txikitu, egosi eta, potetan sartzen dugu. Eta gaur gabiz, iku mermelada ez, ozpin bat prestatzen. Gero potaratuko duguna. Zuk aipatu izan duzu, zuen, bueno, lurrak ematen duten neurrira egiten dezutela lana, zuek eskuek ematen dutenarekin, pixka bat, esaidazu, ba, hoi nola dan. Bueno, ba bai, urtiekin, ez, eta prozesuak ikasten joan garen heinean, gure neurria eta gure mugak ikusten eta ikasten joan gara, eta berez, printzipio agroekologikoekin lan egiten dugun honetan, hauxe da, lurra zaintzen gabiz, ingurugiroa, lurraldea, elikagai bakoitzan prozesua zaintzen gabiz, norbere burua be bai, bezeroak, ekonomia, eta orduen etengabeko hobetze eta horretan, pues, gure burua be bai hor muga bat ipini bi da, bestelan etengabeko lanean eta, ez, autoesplotazioan gaur egungo mentalitatea geroz eta gehiago ekoiztea da. Bai. Kasu horietan zuek, bueno, eusten diozue behintzat zueneai. Bai, baina bai konturatu naz, nekazari faltan gauzen honetan, Durangaldien bada, eta nik badakit, Euskal Herri mailan nekazari gero eta gitxiago gaudela, eta horren harira, bademagun, orain, nahi dugu gure jangeletan bertoko elikagaiak sartzea, nahi dugu azokak mantendu, nahi dugu jatetxe honetan bertoku eta orduen demagun, Durangalde baten 200 bat ekoizle beharko bagenitun fruta eta barazki horiek ekoizten, 10 gauz. Eta 10 horien artean ezin dugu, eskari hori asetu. Berez, ez, gure burua zaintzeko dekogun muga hori, pues, berriro zaindu eta Neurritik pasata askotan. Bai, beraz, ekoizle gehiago behar dugu, txikitik lan egiten, eskari guzti hori asetzeko. Eta gero bestetik, bueno, zuen produktua azkenen ematen du, ematen duen arte. Beraz, bukatzen danen, nola erantzuten duzue? Hori prozesu zaila izen da, ze, nik ekoizten naben ahalik eta gehien, eta ikusten naben, 5 hilabetetan amaituta zegoela mermelada bat edo tomate bat, eta orduen, ikasketa horietan, ez, gure mugen ikasketa horietan, gero eta gehiago ekoizten, eta ikusten ezin dutela gehiago emon, nire lurrak ez dauela gehiago emoten. Eta bueno, ikasketa bat izen da azaltzea, deko lagun bat, esaten dauena oso interesgarria dela produktuak amaitzea, holan, pues, gizarteak, ikusten dau ez dauela produktu guztia sasoi guztizetan, eta, bueno, eta horren harira, pues, elikatzeko modu, lasaiago eta errespetagarriago bat badauela be bai. Beraz, mermelada bat bukatzea da, hurrengo denboraldi arte itxoin egin behar. Gaur egungo tendentziak, egia esan, zerbaitera espezifikatzea eskatzen dute, zuen kasun, aldiz, abanikoa geroz eta zabalagoa. Bai. Ba, nolatan? Pues, guztiz holan, izan zen gure lehenengoko proiektua mailukiak ekoiztea ideia hori geneukan. Durangaldean bertoko mailukia jateko aukera zabaltzie, eta, bueno, diputazioko teknikariengana joan ginen, eta, bueno, ba, espezializazio horretan, mailukiak esportatzeko proiektue bakarrik funtzionatu ahal zala, langile bat behar naben, kriston, inbertsioak, ni sorotuta geratu nintzen, nik gure naben, hori, ba, ni bakarrik lan egin, eta, bueno, ikusi da espezializazio eta profesionalizazio apostu horrek zelako kalte egin dotzon sektoreari, ez dira bape bideragarriak ekonomikoki ez ingurugiro arlotik. Eta gu, pues, hasi ginen, esan dutzuetan moduen, barazkizek ekoizten, ba, lurra lantzen, ikasten, eszedenteekin kontserbak egiten, gero zerbeza sartu zan, gero landak, kontroletako animali batzuk, gero erle batzuk, gero, ez? Denetik. Prozesua ondo zaintzen eta ikusi dugu zelako aberasgarria dan, ba hori, dibertsifikazio hori, diru sarrerak leku desberdinetatik etorri ahal izatie, prozesu bata bestearekin lotute dau eta elkar zaintzen dira. Orduen, bueno, guk argi dekogu hori dala bidea, dibertsifikazioa. Eta entzuleantzat, dibertsifikatutako proiektu hori denak, nun eskuratzeko aukera edukiko dute? Bueno, ba, gu bagabiz, azoka batzuetan bagabiz eta ondinoko egiten dugu, baina gure azkenengo apostue da, komertzializazioan hainbeste denbora ez galtzeko, denda txikietan saltzea, Durangaldean. Badauzen denda txiki eta ekologikoetan saltzen dugu, eta aipatzekoa da orain dela 3 urte, Durangaldeko hainbat ekoizle zabaldu genduen denda bat Durangoko Merkatu plazan, Etartie dendan, eta bertan, pues, Durangaldeko eta kanpoko ekoizleei zuzenean erosteko aukera badauela. Beraz, badakizu entzule, aukera badago, gerturatu Durango aldea, eta erosteko aukera izango da. Baina, bueno, aldez aurretik, bisitari bakoitzai opari bat eskatzen diegu aurreko bisitariak Mendarte baserrian izan ginen, bertan ekoizten zuten artoa txikituta bulgurra eginez, eta, bueno, kasu honetan, zutzako arto bulgurra. Ba, eskerrik asko, Iñaki, probatuko. Zuri ere bai, zerbait eskatuko dizuegu, ba, hurrengo bisitarientzat. Bai, ba, nik hemen prestatu ditut maiuki landara bi, oraintxe trasplantatu berri dauz, eta hurrengo ekoizlearekin batu arte zaindu beharko dozu zuk, Mattin. Eta honek diez oso variedade berezixe, nire amaginarrebak hemengo baserri batetik lortu abezenak, eta guk apurka-apurka zaintzen joen garena. Amama variedadea da guk izendatu dugu holan. Eta oso ona da, oso rustika dalako, hemengo klimara oso ondo egokituta dauelako, berez variedade komertzialak 3 urtetan hiltzen joeten da landara, hau urtetan eta urtetan irauten dau, ez da gaixotzen, oso gogorra da. Baina maiukize, komertzialan ez bezala handixek, gorrizek diezela, hau txikixe da, borobile, biguna eta larrosa, baina itzela dau jateko. Así que hurrengo ekoizleantzat. Ahalik eta ondoen zaintzen saiatu naiz. Bai, mesedez. Eta, bueno, eskerrik asko entzule, beste behin hor egoteatikan, eta bakizue, bizibaratzea.eus eta Argiako plataforma digitaletan ikusgai izango duzue. Hurren arte.